Argiaren podcastak. Zue gineki, bi anaiek fabrika utzi, baserria berrizeo? Bai, honek ezkenen ematen zekena baloreadek, nahiz zaitan prekarioa eta gorra, bakike, ointxe guzki polio honekin, hemen izkurri txinduk itarte honetan Fresko zeu, ibiltzea gauzarrek. Goierri, jo. Bai, freskura, ona eta txarra de, baina sartu giziko zeitan zulo baten. Eta han lau zeitan arten hori, hango, oidek, hotxa. Hotxa eta taladrin eusait, hemen. Eta kafetarako kafe txarra, hemen aldiz, amunak indako tortilla jango denik, Leister? Tak, nire jugun hauk, Gelditu lasai, lan pixka demar dekortako, hori ez teko doainik. Molestante bakarrik ez, ezta? Hombre, peño honetorri ezketan pintxo jana baldin maek, gutxinez azelga batzu bildu, horretxo kaja batzu? Bueno, zaitu hauk, agarras matziten ondo. Baina ondo bildu, Bai, neurrikok, ezta? Neurrikok eta aztetik ondo hartuta. Horrea sartori, bez? Bai, hortxe. Bertantxe. Jo, bakarra mazatu aldi, noiz? Zai, doi bintzute. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo entzuleok, Egon harria saioan gaurko honetan zerainera etorri gara, Goierrin barrena, hain zuzen Mendarte baserrira, bertan Iñaki Intxausti Mendarte baserriko ekoizlea daukagu, beraiek baserri betiko ereduan ulertzen dute, bere baratze, bere ganadu, bere baso eta bere frutalekin. Eta gaurko honetan behi emango hitza, egun Iñaki. Baina, eskarek eskotortzegatik. Zue Iñaki esan dugu bezala, denetik ikoiztezue, baserria bere osotasunen ulertuz, eta nolatan dibertsifikazioa. Bueno, badek baserri lortzeko modu bat, ezta? Ezkenen sortzen juken sinergi positibok oso interesgarri dituk, hola labur esan da adibidez, baratzeko soberakinek eta inguruko zelaietako bilarra aprobetxatuz ganaduk elikatzen dituk, gero ganadu egin ximore baratzea bueltatzen dek, eta horrela ziklo jarrai bat, adibide hola labur bezala. Runkate guztia bintzat, bertan osatuz. Bai, eta aldala baserritik kanpoako bai insumo erosketa edo ondakinen atera behar hori gutxituz, noski. Bueno, bai, ez dut esan, baina zue bian nahi zabiltzate baserritikan, belaunaldi aldaketaik ez dela esatea, baina, zuek ekoizle gazteak batzu badia bintzat, ezta? Bai, bagea batzuk, oso gutxi batzuk, ez dut jarritzen gazte gehiago ezaztea, dauden zailtasun guzti, traba guztik ikusita, segun ez da patri erresa, ez? Kondenatzen gaituzte prekere batera, jende asko dau laguntzeko, gero realidade inorrek ez da laguntzen, urtetik urtea papel bat gehiago da behin beharra, traba gehiago da pasa beharra, orduan, gu bagabiltza, baina ez da erresa. Arazoietako baten arrazoia izan da horrenbeste dibertsifikatzea edo bestela dibertsifikatzea? Justu kontrako esango nizuk ez, horrenbeste dibertsifikatek, zerbaitek fallo ematen badin bado, beste batetik heltzeko aukera ez, baratzan aurten adibidez, haizea boskatu digun egutegi bat. Frutarekin eusten zaio, edo baratzak ezke junetzeko ganaduaren salmenta ondo jun daiteke, orduan, pixkate, hankaz berdinak eukitzeke negozio bezala esan dezaun, baditu bere abantailak. Ganadua, baratzea, dena uztartzea, 24 ordugunak, ez da erresa izango? Badaude urteko garai batzu, gogorra dena, ez? Udazkenan adibidez, animaliei jaten ematen hasi behar zaie, baratzen bildu behar da gauza guztik, saldu behar da, landaketa berrikin behar den egua behi da, badaude, esan dezan, uda bukera, udazken tarte horretan, lan desinde pilatzen dira, egunen luzea dela eskerrak, garai horretan, badaude momentu kritiko bai. Aipatu ezo, negutegian txikizioa, usta galerak eukitzar ino edo ohikoa da txikizioiek? Urte dago zerbait ez, aurten hemen aizkorri azpin gaude, zerainen, haizek ufadako gorra jotzen ditu urten momentu batzutan, eta urtera dago txikizien bat ez, frutarbola bat ez bada botatzen, ikin ditu bidea botarbola batzuk, negutegi bat eraman, urtera dago hemen zerbait kexatzeko. Ohikoa orduan, beti arazo eman bintzat eukitzea? Bai, negozio montatu genuena profesionalki badia 10 urte, urtero gertatzen da zerbait, orduan, lanaren parte bezala hartu behar da zerbait txikitze urtero. Zue bi anaiak, beti anikan baserria edo gero asartu zate baserrin profesionalizazionetan? Nik bestelako lan batzuk izan ondoren hasi nintzen oin dela gutxi gora 10 bat urte, eta nire anaia sartu da nirekin, ointxe 2 urte izango dira justu. Orduan behintzat, biak baserriak loturik.
bai, hori da. Zuen artean lana banatzea ez da erreixa izango, azkenean nahiak izanei beti ongoia lan gustokook, inokin nahi ez ditunak, zemuz moldatzea elkarrekin. Beti dago saltxe hori, bueno, oso ondo moldatzea, bueno, beha gehien bat guain dabil baratzako egunerokotasun lanak eramaten, nik golpe fuerte daudenen, eta bueno, nik gehiago naiz, ganadukin, salmentak, eskaera prestatu, bueno, lan banaketa ointxe bertan horrela egitea, hemendik 5 urte igual justu kontrako izango da, baina bueno, momentu honetan hola gabiltza. Bueno, eta egia da ere bai, ikusi izan du ekoizle txikik, aizatela beste ekoizle txikin artean sinergiak edo elkarlanak sortzen. Bueno, aipatu duzu horietako bat edo. Bueno, elkarlanak nire ustez pixkat animatzeko interesgarria da, gero, bueno, salmenta bideak zabaltzeko ere ondo etortzen da. Aurtengo kasun da, bueno, ja badia urte batzuk aigia harto ekoizten, harto ekologikoa, harto baridea ezberdina, bertako baridadek, eta bolin baridea adibidez. Eta, bueno, kasu honetan egin dugu ekoizpena, urten 5.000 metro inguru egin ditugu, ekotalorentzako, kasu honetan, Julen ekin dauku elkarlan bat, eta bueno, guk egiten dugu hartu horiek landu, eta gero ematezko berari, beak ja elaboratu, produktu ezberdinak, eta hori beak salmenta bideratzeko. Gero, Balerizipeko erleekin badugu kolaborazio txiki bat, kasu honetan albaka ekoizten dio, beraiek pesto bat egiteko, pesto oso goxo bat. Eta gero, beste denda saltokiekin egin dugu baita, beraiek nahi duten produktua, pixkaten neurria egin edo ekoizpena beraientzako bideratuta, Beraz, ekoizteaz gain, sorkuntzaran bat, izugarria ez? Produktu denak ateratzeko. Bai, izugarria ez dakit, baina, behintzat salmentaren zati bat ja izartuta, ja elkarlan bat, ez dena urtebeteko elkarlana ez, pixkat garatzen dudan elkarlan bat. Salmenta aipatu dezula, salmenta azoka bidez saltzea dezute. Bai, gure salmenta 3 hankatan banatzen dugu, jatetxe eta dendak alde batetik, azoka eta gero konsumo talde bat ere bai. Pixkat, ekoizpena bezala, salmenta ere, alor ezberdinetan izateak, sortzen ditu segurtasun bat, mintzat ateratzeko bide ezberdina dituzula. Eta bezeroa nolakoa, edo nundi joazte tendentzia berri hauek edo? Ez dakit, ointxe bertan, ez da erreixa asmatzea, bezero ere ari da aldatzen, oain jendek produktu elaboratuk eta nahi ditu, etxen sukaldatzeko denborarik ez du hartzen jendek, orduan, pixkat gu ere gaude, pixkat nona moldatu horrela buelta ematen, ez? Azokan saltzaileak ez dago errelebo horik, erosen artean ere ez dago errelebo horik. Orduan, ikusi beharko da, noa bideratzen gehan bai ekoizlek eta baita bai eroslek, elkar bilatzeko nun bait. Orduan aldaketa horietara pixkat prestatu beharra edo sentituko dezute, ez? Ez dago beste aukerarik hemen o moldatzen zea edo ez dago obra saitzerik, noski. Gero beti entzute diteu, kexak edo iradokizunak edo jaiegun faltak, lanaldi luzeak, soldata duinik ez, ardura pilaketa, zuenean izango da noski, baina alare, baserrian. Bai, asko gustatu behar da, hemen alde guztiak daude zaplastuko guretzat, ekoizpena beti daude faiok, etortzen uztak, orduan diru galerak eta soldata ez da oso duin izaten ari, azken aldin. Eta gero netzako okerrena dana da, instituzioen partetik dagoen laguntza falta. Horre ontzien manifestaldeik izan ziren lagundu bartitzaigula, burokraziak endu, baina realitatea da, urtetik urtea, papeloa gehiago, traba gehiago, ez dute erantzuten, eta horren frustrazioa da nik okerren ematen dudana. Beti dago zerbait, biliraren bat, papelen bat falta, eta horrek sortuen frustrazioa eta ezin egona niretzako oso gogorra da. Eta horretaz gain, gu hemen grabatzen, goiz bat pasatzen de bai. Besteik ez behintzat lagunduko dizeu zerbaitetan, eta ez dakit, zure eguneroko lanan parte zerbait esatu duzu, lagunduko dizeu behintzat hortan. Gaurko kasun dauket eskaera bat Zerengo taberna, Mandio taberna eramateko, orduan nahi baldin badezu azalga batzuk bilduko ditugu, beraie penka goxo batzuk prestatzeko. Ondo, behintzat lagunduko dugu. Aldala behintzat puskatu gabe, ez da? Alda baldin bada, hemen puskatzen den guztia konpundu behar da, orduan lan bat gehiago azkartzeko, betuz puskatzea. Iñaki, jake goizerdi izurrate izan, bintza eskua gotako izut, zein behar deun esan, o zeinentzako, o zer? Hain bilduko izki hau behasengo kasola dendako azelga batzuk, kasu honetan penkak egin dizkik, orduan, inberdek poliki behidatu, eta penka hundien txonak hartu, geho behake produktu goxok ateala izateko, noski. Eta txikikin zeingo deu? Txikin kasun, oazten utzi, edo bestela, entxaladarako, edo puri egiteko nahi duen jende interesantezkio, orduan, aparte bildu eta
eta bakoitza bere bideratu. Neurri hontako kondo? Dotore, baina, bueno, hau puskatu biltzen bat imenek asko ez da beto. Vale. Alegie, bildu berdek, azpitik heldu, eta goxo, bukera zuzen, ogoto aprotxatzeko. Vale, erkia. Zenba gutxora era? Sorta bat? Bi hiru kajakara. Hemen kajakara gabiltza gaituk. Bueno, hortainoko den bai izagut, Tartok? Harto be, bueno, hemen daude bi harto klase. Hau izango zen, danbolin klasea, bertako klasea, pixkat motxa, oso goiztiarra, da bueno, hauek die, ekotaloko lankidetzaren adibide. Nire kasun bi hauek ekin ditut, harto beltza. Hau, ez dakigu, uste dugu Peru inguruko variedade badala. Galizizik ekarri duk kasu honetan. Eta bueno, oso harto beltz polik egiten do, gero bulgurarako txuko dizut. Eta bueno, bi harto hauekin ekin dugu lana, azkeneko bi urtetan da, aurrera begira ere, sumoa bi variedade jarraitzea da. Erkia. Men iskimat entzuk ditu. Oidek. Gero bai aipatu jazu, sinergia gehiago ere bai hemen, badiela. Horrek ustea zenariok. Zenario mateo beste bilduko dugu bai, za? Bueno, erakusteko hartuko jugo batzuk, bai. Ja, zenario txiki xamarrak, ez? Txiki. Ba, bai? Bueno, kasu honetan, azenariok pixkanaka negu aurrek nola azte jungo die, baina neurri honetan dauderen adibidez beste elkarlan bada, Tolosako ama jatetxeakin, ikin deulana. Orduan, bueno, beraiek azenari txiki hauekin dituzte plater kurioso politikoso batzuk. Orduan, bueno, kasu honetan hauek izango zen beraientzeko bidereutako produktu bat. Oso, ondo bainaki, eskerrik asko. Prestatuko dugu tarra hori dena ibialtzeko. Horidek. Eta guk bai beste ekoizle batek aurreko saioan, Charlie Zidernaut proiektutikan, ekarri zigun opari bat, zuri emateko. Kombucha bat, eutxi honei kombucha, Valerde Pekaztiaz egindako kombucha bat. Bueno, probatuko dugu. Eta zuri bai eskatuko izeu, urrengo bisitariantzako opari bat ematea. Eta ez dakiz zer daguzun prestatuta edo. Bueno, kasu honetan hau izan da Valerde Peko erleak eta Charlie arteko elkarlan bat. Nik, lehen sektorea elkarlana dala eta hori dela bidea aderaziz, Julen kotalokin dauketen elkarlanen produktu bat emango dut urrengo baserritarrai. Kasu honetan izango da harto bulgur bat, normalen kari bulgurra hitzeiten da, baina harto bulgurra ere beste produktu bat da. Orduan, hau da harto bulgur bat, nire etxeko hartoa Julenek egotuta. Eta hau arroza bezala jaten da. 40 minutu de gozi, eta gero barazkiren batzukin edo nahastu, eta txak, barrua. Eskerrik asko bainaki, nik emango dut urrengo bisitariai. Oidek. Sentitzet goiza herria hemen pasa deulako, baina, hau gizu lana. Nahi baldime galitu lanen, ez zeko problemaik. Beste eskua gotako izut. Eskerrik asko ba. Eta zuri entzule, bi astez behin argia.eus eta bizibaratzea.eus webgunetan ikusiko zuen entzungai, eta beste bat arte.